Ongi etorri ProTalent podcast honetara, atal berri honetara, berria eta azkena izango da, honekin itxiko baitugu. Eta ondarreko honetarako tolosar bat ekarri dugu, tolosar bat gonbidatu dugu, Ainhoa Elola da bera, hanpon 6 urte terdi daramatza lanean, eta IT taldeko kidea da, baina bera kontatuko digu, xehetasunean zein den bere lana. Ainhoa, kaixo? Kaixo, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, zerbait aurreratu dugu, baina konta iguzu, hanpon zein alorretan egiten duzun lanzuk. Bai, bueno, esan dezun bezala IT alorren, IT talden iten den lana, batez transformazio digitala edo transformazio digitala lotutako proiektutan. IT taldea bi adarretan banatze dugu batez, alde batetik daukeu, softwarea esango genukena, softwarea azkenen da aplikazioak, sistema informatikok eta horrelako gauzak lantzen diteun adarra, eta bestetik daukeu hardwarea edo sarek, azpiegiturak eta lantzen diteun, eta bueno, zibersegurtasuna baita ere lantzen duen aldea esango dugu. Eta ni batezen hau enfokatuta softwareko alderdi hortan, bueno, aplikazion proiektu informatiko eta aplikazio berrik implantatzen kudeaketan, haitzen naiz batez. Eta gaur egun IT alorrean non daukazu jarrita fokoa, esango dugu? Gaur egun, orain dela azken urte hauetan, batez sistema informatiko berria implantatzen ibili gea, eta buru belarri hortan ibili naiz, porque, bueno, proiektu potolo xamarra izan da, eta horko gestore edo kudeatzaile izan da, batez horta dedikatu naiz. Orain dela 2 urte eta erdi hola jarri genuen Idiazabalen martxan, eta aurten beste Arabia Saudin daukeun plantan implantatu dugu, eta martxotik proiektu horren estabilizazioan gabiltza bat. Proiektu global bat da, planta guztietan aplikatzen dena edo aplikatuko dena? Hoi da, bai. Idiazabaleko plantan ja martxan dago, eta esango genuke estabilizatuta daola, naiz eta oraindik igual gauza txiki batzu falta izan. Arabiako plantan esan bezala martxon hasi ginen, eta horko estabilizazioan gabiltza bain, eta urrengo urteai behi da, gure Indiako plantan martxan jartzea da intentzioa. Pentsatzen dut horrek planta desberdinen arteko kolaborazio oso estua, harreman estua eskatzen duela? Bai, beharrezkoa da kolaborazio izatea, batez proiektua baita ere ondo ateratzeko, eta azkenen gauza batzuk gaizkigitek ondorio larri batzuk ekarri ditzake, bai galera ekonomikok, bai produkzioa gehatza, eta orduan oso importantea da elkarren arten lana egitea. Idiazabalen dauzkeu pertsona batzuk edo langile batzuk klabe bezala dienak, eta Arabian eta Indian berdin. Eta iteko langileekin batea oso garrantzitsua da elkarlana, eta ez dakit elkarren arteko lankidetza bermatzea. Azken baita ere Idiazabalen daukeun esperientzia kontun hartuta, oso lagungarria da, eta bai Arabiakontzako eta bai Indiakontzako erreferente bezala jokatu behar deu. Eta beti horregon. Eta nola da kultura oso desberdinak dituzten planta horiekin, pertsona horiekin lan egitea? Nahi pertsonalki gustatzen zaiten gauza bada, eta oso aberasgarria iruditzen zaiten gauza bada, nahi kultura ezberdinak ezagutzea beti piztu izan dit jakin mina, eta interesgarria da ikustea behaien ze kultura daukean, nola itxen duten lana, batzutan alare oztopore izan leike kasu batzutan, azkenen lan itxeko modu desberdina dauzkea, hizkuntza desberdina daukea, eta horrek komunikazioa zailtzen du baita ere. Baina aldi beren, bakoitzan borondatea kontun hartuta, eta bakoitzak intentzio ona jartzen badu ez, bere alde onare bai izan leikez, iritzi desberdinak kontun hartzea, eta aberasgerra izan leike, eta seguruna, edo kasu honetan Arabiako kasun izan da bezala, puntu onak bai izan ditu, eta lankidentza indartsua lortu deu, eta baita Idiazabaleko eta Arabiako planten arteko komunikazioa hobetu da.
Plus bat da, alegia. Hoi da. Tira, kanpotik ikusita behintzat, mundu digitala sekulako azkartasunez ari da garatzen ziztu bizian. Aipatu diguzun proiektu horrez gain, RP proiektuaz gain, hanpo orokorrean digitalizazioari dagokionean nola ari da garatzen? Bai, egia esan merkatua oso azkar doa, tresna eta teknologia berri asko aidea ateratzen, eta esan dezun bezala oso azkar doa aldatzen. Eta, bueno, pues, hanpon bai daola teknologia bultzatzeko helburu batzu daude, estrategikoki begiratuta baita ere hortan inbertitu nahi da, eta, bueno, pixkanakagoaz, gauza asko daude egiteko haindik, hobetzeko puntu desente dauzkeu, baina bai goazela pixkanaka proiektu horiek aurra ematen. Azken finen, proiektu teknologiko hauek ez die aste batetik bestea egiten dien gauzak, bere denbora behar du, eta pixkanaka jun behar du, baina, bueno, bagoaz, eta jendeak bai intentzio ona dula edo laguntzeko prest dagoela ikuste du, eta aigea hortan lanen. Eta abiadura hori edo azkartasun hori kontuan hartuta, formakuntzak ze garrantzia dauka hor? Ematen dizu hanpok ere etengabeko formakuntza hori jasotzeko aukera? Bai, hanpon bertan izate ite, antolatze formakuntza batzuk, antolatze ez ite alorreko ontzako bakarrik, baizik eta enpresan orokorren antolatzen dien formakuntza batzu daude. Adibidez, Word, Excel, PowerPoint, olako aplikazio oinarrizkok nola erabili edo behaien erabilera hobetzeko formakuntza batzuk izateie. Baita ere ematen ditu, baina dela gutxi izan dugu adibidez, hanpoko produkzioa lotutako edo produzitzen dien produktui buruzko formakuntzak, eta hortaz aparte egitea lorrai lotutako espezifiko goke bai iten diteu gure taldetik. Adibidez momentu hontan, sapeko formakuntza espezifiko batzuk aigea antolatzen, tekniko dienak, eta hortaz aparte tarteka, hanpotik kanpoko hitzaldi edo ekitaldi eta jutegea, ze teknologia datozen ikusteko, ze onurak ekarri ditzaketen, nola aplikatu teknologia horiek kanpon, pixkat atzea ez gehatzeko, ze holakotan espazea formatzen, atzea gehatu lehikezu eta eguneratzea beharrezkoa da, beharrezkoa. Adimen artifiziala, inteligentzia artifiziala ere ziztu bizian doa. Nola ari da integratzen nau hanpo? Inteligentzia artifiziala sartu nahi deun gauza bada, baina oraindik pauso txiki batzu bakarrik eman diteu. Oraindik da gai bat jende askok edo ez daukena ezagutza handia edo jakintza handia, orduan pixkanak gabiltza, baina bai dauzkeulaia proiektu txiki batzuk martxan. Adibidez, salmenta eskari bat sartzen da momentun, bezeroak dokumentazio luze bat bialtzen digu, bere espezifikazio guztikin, ze gauza nahi ditun espezifikatuz, produktua nolakoa izan bardun eta bar, eta gaur egun ingenieroak edo errebisatu behar izateu dokumentazio guztioi. Intentzioa da, inteligentzia artifizialakin lagunduta, inteligentzia artifizialak dokumento irakurtzeko gai izatea, eta hortik datu esanguratsunak eta lortzea, eta sisteman integratzea zuzenen, eta laburpen bat ebaiitzea. Baita ere beste proiektu bat martxan daukeuna da, kalitatekin lotuta da ona. Azkenen ekoizpen prozesua aurra di joan enen, piezak askotan poroak edo pitzadurak edo izan ditzazkete, eta orduan inteligentzia artifizialan bidez pitzadura horiek edo poro horiek detektatzen errezago lagundu lehikez, askotan ikusiz bakarrik ez da antzematen zerbait da hola. Beste tema bate bai bastante aigean aurratzen da, makina eta ekipon monitorizazioan. Monitorizazio horrek laguntzen dizu, momentun ze pasatzen nahi dan ikustea, eta etorri deizken matxura horiek aurre ikustea baita ere. Pentsatzen dut, zibersegurtasuna bermatu beharreko zerbait dela, ez? Garrantzizko zerbait dela. Ez dakit alor horretan
nola zaudeten? Bai, azkenen gai hau baita ere da puri-purin dagoen gai bat. Eta bai, honen ingurune baita ere proiektu importante bat garatzen nahi gea. Azken 4-5 urtetan desente inbertitu deu zibersegurtasunan alorren, ze azkenen oso gai serioa da eta oso importantea da, bai pribatutasuna bermatzeko eta segurtasuna baita ere bermatzeko, ez? Adibidez, azken urtetan indeun proiektu bat, eda SIEM izen hauna, azkenen da kooperatibako ekipo guztik monitorizatzen ditu, eta zerbait susmagarria detektatzen momentun, abisu bat pasatzen digu. Eta orduan gero guk abisu hori analizatzen dugu, eta ikuste dugu mehatxu bat izan leiken, edo ez, eta mehatxu bat izan badaiteke, horren aurren beste tresna batzuk implantatzen ditugu. Gerratu zaizu, zibererasorik jasan duzuen noiz bait? Pentsa dut, errespetu ematen duen zerbait dela, klaro. Bai, errespetu handia ematen duna. Baina egia esan, azkeneko urtetan bastante zorteko gaude. Azken 6 urtetan, nola, behintzat, ez deu zibererasoi jaso, edo ez deu detektatu behintzat, baina lareo izan bezala geozatresna gehiago jartzen nahi baita ere detektatu izateko. Egunerokora joan da, nola da zure lan egun bat, zer egiten duzu, alege iristen zara, eta nola hasten da eguna? Bueno, egun bakoitza ezberdina izatea, baina, bueno... Hori ez da txarra, ez da, ere, pentsatzen dut. Ez, ona da, eta baita ere, monotonia hori ez dezulako izaten baita ere. Baina, bueno, normalen izatea, etortzen naizenen korreoa behidatze, eta berze gauza dauzketen, zerbait importantea edo urgenta badago hori priorizatzen saiatzen naiz. Eguna pixka bat antolatzet planifikatzen dut, gero normalen bilera batzuk izaten ditut, gaur egun dauzkeun arazok nola konpondu hitzeiteko, proiektu berriz hitzeiteko, proiektu bat aurra dijoan enen, fase batzutan definizio fase bate bai otea, eta nola definitu edo ze behar dauden identifikatzeko ere bai erabiltzailean aldetik, eta gero nire denbora librean nire zereginak iteitut. Hornitzaiekin egoten naiz asko, ze normalen iten diteun garapenak, aplikazio garatzeko garaien garapen horiek hornitzaiek iten dizkigue, eta beraiek planifikatzen ditut, edo zer egin dauzkean priorizatzen diet, behin ja garapenak inda baita ere, beste batzutan probatzea tokatzea, probak eba egite ditut, proiektun fase ezberdinak planifikatzea ditut baita ere, gero baita ere Power BI-kin datuak analizatzeko eta informek eba egiten aigea, eta pixkatu izatean ere eguna. Eta hanpon lan egitetik, hemen lan egitetik, zer da gehien gustatzen zaizuna? Gehien bat gustatzen zaitena da giroa. Batez giroa, jendearekiko gertutasuna baita ere, eta orokorren jendea laguntzeko prest egoteala. Eta horrek baita ere iteo azkenen lan eremu erosogo bat izatea, ez, edo atxekinago bat izatea, eta batez hori gustatzen zait. Eta gero baita ere gauza asko itxeko egoteare bai gustatzen zait, azkenen horrek mateit aukera azteko, ikasteko, bai pertsonalki eta bai profesionalki. Tia, dena ez da perfektua, galdetuko dizut ere zer den gutxien gustatzen zaizuna edo kaso zailena egiten zaizuna? Bai, dena ez da erresa izaten, eta batez gure alorren azkenen nola bultzatzen ditzeun teknologia berrik, laniteko modu berrik, askotan jendeak pixkat eukitzeu beldurra bezala hoiek erabiltzaz azken, baina normala da baita ere, ez, ohituta daude modu batea laniten, eta azkenen sistema berri bat edo zerbait berria proposatzen danen behaien laniteko modua aldatu behar dute. Orduan nola batxe barrera bat bezala jartzeue hasiera baten, jendea ez da hain gustatzen, baina hasieratik lan, ondo edo modu berri horrek ez dizu erakusten ze onura ekarriko dizkizun edo zaila da ikustea, gero ze onura ekarriko dizkizun. Baina gero ja prozesu barneratzen eta sistema ezagutzen juten dienen normalen jendea bastante gustatzea eta hori bai gustatzen zaio asetzen diten gauza bada. Gauza polita da hori. Zuk orain badukazu eskuartean erronkarik,
Esku hartzen dauzketen proiektuk, esango nuke bateze. Alde batetik, lehen esan deten bezala, SAP ERP berria Indian implantatzea, urrengo urtea ibei da. Baitare tokatzen zaigu SAPeko bertsio berria instalatzea, horrek suposatzen duena, porque azpiegitura batzuk aldatu behar die, gero prozesu guzti bereze probatu behar die, ondo funtzionatzen dula bermatzeko. Eta gero, inteligentzia artifizialakin esan deuna, hor proiektu horietan pausok ematea eta ikustea baliagarria zaigula gurire. Esan dugu sarreran ere bai, 6 urte terdi daramatzazula Anpon, hola da, ezta? 6 urte terdi dira. Bai. Zer eman dizu zuri ibilbide honek, profesionalki apur bat esan diguzu, pertsonalki? Pertsonalki ere asko lagunduik, batez ikasten eta gauzak nola harture asko aldatu zait. Iguala hasieran ez dezunen enpresa ezagutzen eta ez dakit urduritasun asko izaten die baita ez. Eta denborakin ikasi dut gauza batzuk beste erabatea hartzen, enfoke ezberdinetatik ikusten, empatika izaten baita ere, jendeai laguntzen, jendeai entzuten, eta baita ere, hasi nintzen lan batzuk edo zeregin batzuk egiten, eta pixkanaka ardura gehiago hartzen joan ez baita ere, talde bate kudeatzet gaur egun, eta motibagarria edo erronka bate izan da netzako. Eta zure alorretik edo itetik apur bat haratago, zure ustez zerk egiten du berezi Anpo? Batez esango nuke bi kontuk. Bat da, esan bezala, ikasteko dauken aukera hoi, ze, egite alde batea utzita baita ere, produzitzen diteun produktok ez die masiboki fabrikatzen dien produktok edo serien produzitzen dienak. Produkto oso espezifiko die, bezeroai asko enfokatuta, bezeroak espezifikazio asko ematen dizkigu, eta orduan oso produktu pertsonalizatuk iten ditugu. Segun bezeroak ze eskatzeigun. Horrek bere alde onak eta bere alde txarrak izan ditzazke, ze lan gehiago suposatzen du baita ere ondo dena espezifikatzen. Baina alde onak bai dauzke, ze ikasteko eta azteko aukera ematen dizu. Eta gero baita ere esango nuke oso interesgarria dara, lehen esan deten giroi, elkarlana, kooperatiba bat dan aldetik elkarlana sustatzen da, eta baita ere zure iritziak eta esateko eta entzuteko zea batzuk daude, leku batzuk daude, ez? Eta hori bai oso interesgarria iruditzen zait, porque denai gustatzen zaigu entzutea eta beste iritzi jakitea. Eskerrik asko, oso interesgarria izan da zu entzute, oso lan polita daukazu. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta ondo segi beste hainbeste urte izan daitezela hemen Anpon. Eskerrik asko eta honekin bukatuko du, zurekin bukatuko du gainera ProTalent podcasta. Ondo izan, berdin.